Umia idilo arazteko Andre Madalen. Kanta internazional hori da. Umea nahi di, lotako Andre Madalen. Eta dantzako ere bai. Andre Madalen. Andre Madalen, Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aita jornala ekarritzian, ama pagatuko dio. Ama pagatzen ez baldin badu, aita pagatuko dio. Aita pagatzen ez baldin badu, hor konponeta ari dio.